Gaurkoan, euskal ondarearen inguruan mintzatuko gara. Horretarako, urte berean, baina herri ezberdinetan jaiotako 2 pertsona elkarrizketatuko ditugu. Biak dira gipuzkoarrak, bata elgoibartarra eta bestea zestoarra. Gauza desente dituzte amankomunean, baina ondareari dagokionez, koinzidentziarik egonen alda. Goazen bada, gaurko gure 2 protagonistak ezagutzera. Kaixo bikote, lehenengo eta bain eskerrik asko elkarrizketa honetan parte hartzagatik. Zuen hautaketa izan da pixkat, adin berekoa zatelako, baina herri ezberdinetakoak. Orduan, euskal ondarei dagokionez, iruditzaigu konparaketa politi bat iteko aukera genekala generazio berdin bat hartuta, herri desberdinetan, zer ikusi badakan adinak edo da gehiago herri bezala transmititzean ondare bat. Orduan, lehenengo eta behin eskargo gizuegu zuen gure aurkezteko. Bueno, ni Maialen Astigarraga, elgoibartarra eta 40 urte, dauzkat. Irakaslea naiz eta hoxe. Eta gaur egun zestoan bizi. Eta gaur egun zestoan bizi naiz. Hori da, eta ni Maialen Kortadi, zestoarra naiz, zestoan bizi naiz, txikitatikan. Eta irakaslea naiz baita ere, azkau antzekotasun batzeit, eta 40 urte inbertut belaxe. Kontako zenizko pixkat zuen txikitako oroitzapenak, jolaskantak, atxotitzak, lotarako zuen gurasoak abeste zizkizuen kantuak, ez dakizu oroitzapen dazka zuen? Nik etxian gehiago dazkat erderazko abestiak. Nire amak joera naiz da euskalduna da euskera zitzaiteu, abestiak eta hola erderazin izan dizkit. Gero, eskolan da hola gogoratzen duten, sagu txiki, sagu maite hori akordatzen naiz, usteet gehiena. Lagun artean egaldeu indet, eta hori ere aipau dia, baina ni gogoratzen un kantua, igual hori izan, baitare jolasa sakarako, zapilana eta hola. Baina oroitzapen gutxi dazkat, eta kalian abeste genitunak erderaz dazkat asko. Eskuak initeko jolasak eta hola, erderazkoak esango duke. Nik etxian igual euskeraz, lotarako ez dakit lua edo hortzu txikia edo lakuak. Gero, jolaserako txiki-txikitakuak, igual sagu txiki behitxuen ez gogoratu oinarte, baina bai jolaste gendura, eta gero nakan rekuerdua zubiri eta holako jolasak. Baina egisa da pixka eta munditzen jurnala, esku jolasak eta igual, soka saltokoak ere bat, saltoka bai, edo saltoka, gero gogoratzen naiz, guk itxen gendun 6 urtekin, Goibarren bertan, Aubixara igotzen ginen udalekutara. Eta han erakutsi ziguten Kantauriko itxasoan. Orduan, soka saltoakin euskeraz, baina esku jolasak, egisa da, igual kotxilitole ere jolaste den dut, gazteleraz. Baina esku jolasak egisa da, Capricornio, Leo, Cáncer, San bat, beste bat, 24, horrek erderaz. Eta geroz, gomanare, hain granatobus, erderaz. Hori ez dut ezagutzen. Adibidez atzo zukatea zenuna hori? Hori nik udalekutan jolasten nuan. Holakon bat euskera zite genuen, baina konturatzen naiz asko erderaz. Guk itxen gendun trina, naranjuz gomakin. Ta beste bat euskeraz itxen genduna, jende ikusten dut ondartzan, neska mutilak eguzki hartzen, posiki biltzen dira, gu bitartean bakarrik. Gaur egun kantatzen dut, eta esatu, ze tristura! Baina hortan jolazte. Nik gomakin erderaz gogoratzen ditut hola. Eta saltoka, baina... Ustela ez, Kantauriko ez. Aita ama, tipikoa zan baita ere. Baitxa ere. Gaur egun pixkatola aldaketak indiala, baina... Entzun nik moldaera asko aita amana. Zenbat bokata jango ditut, zenbat pistatxo, zenbat xoki, hori joan da aldatzen. Aldatu behar dugu aita ama, zatixa. Horren moldaketa ez dut entzun oraindik. Ez nik ez. Baina, eta gero, atzotitzak,
neri amak, oiazkoa zaban guztietan, esatezean, patxi, putxi, okela gutxi, salda asko, patxi oiazko. Ta hori da gogoratzen naizena, kuadrilan ere galdutuet, eskolan ikaste gendun, ta batek esaten zian, adarrak okerrak dituzeten, jo, baina hori, eskolan zenbat urte izaten, hori txikitan eziguten erakutsi. Baina, eta etxian, beste, oiazkoan da. Adarrana, hori atzo komentatzen genuen da, bai nik gogoratzet, baina bai irutzait jazarro ginean, eta bestia Tristes Tigres hori, baina baita ere erderaz, eta berandu esan nuke. Berandu. Hausnarketa politia irutu zait, soka saltoko abestiana egin dezuna. Hausnarketa badako da nuke. Badauke, ondiokan buelta bat eman biharra batzuek. Orokorra esan dezu igual, ama ipau dezue, ondare hori transmititzen zizuena, baina badaukazu beste oroitzapenik zeinek abeste zizkizuen, edo zuek zeinekin erabiltzen dituzten abesti horiek? Nik nire izpa ni baino zaharrauak dialako, bai behaiek abeste ziela. Ama esan dut, baina egia esan aita gaina ume artean lana aitezun eta ekartzen zituen kantuak, baina bai etxean kantuak gutxio gogoratzen ditut. Eta gero ia nire zaintzalia igual erderazko familia erdalduna zakala eta igual horreatik bai erderazkoa gogoratzen ditut gehiago. Ez dakita, gero irakasle maite bat euki genuen, Andereño Begoña zana eta Andereño Kontxita, oie bilak euki genituen, ziala behaiek goxuak eta abeste zuen dana zan goxua. Ez dut gogoratzen abesti konkretu bat, baina bai musika goxotan ingenitula lehen gorteak, baina esate izut, kantuak ola bereziki ez. Ba, nik ama ipadet, ama etortzen zai, ohera amak ikuten itzala uste, berak kantatzen zian, ama gero hori oiazkoan atazetena amak, eta soka saltuan da, ba igual lagunekin ibiltzen itzan da, nik ere lehengusina batek zaindu nindun, baina ez dakat rekuerduan lehengusina igual sokari ematen orduan, ez dakit oso ondo beste zein aipatu. Nik uste lagun arteko jolasetan, lagunak geuk abeste genuen zeinek ekarriko zuen abestia ez dakit baino. Bai. Eta abesti kutxuna, niretzako beti izan da, eta oraindik nik abeste jot txiki hori iritzen zait kantu hori, eta oraindik oso hemen dago, eta iritzait oso polilla. Eta jenei abeste jot pila bat. Horrekin lotuta dekoa urrengo galdera. Ea badakazuen oroitzapen berezikan txikitako edo momentu bat, hori zaiot ezinaten igual ohera jutuko amakin, momentu hori zuentzako zalako eguneko momentu goxona edo badakazuela oroitzapen berezik? Tarkit. Nik ez nuke esango, abestiak lotuta bentsatez. Osea, bai balaztanak eta goratzen duten bezala, hori ikutzea gustatzen zait, baina abestiak eta ez dakit esaten dela. Nik ere ez dakitxola esaten. Pentsatzen dut intimidade momentuetarako euskagula igual kantu batzu, harre-harremandako, edo nire amak asko abestezian ere, honek eta honek, arteste isak egin ze berola eskuetan, olastxo bat, nik eskuak ola ipini eta berak kantau, eta igual momentu hori baizian politxak, baina bereziki hola bat esateko. Gero beste abesti kutxunak hemen gabon kantua beti ditu zaizkit goxuak, oain adibidez ez beti da katolitza, gero jartzea pentsatzen kantuakin da, igual ez zaitek beste gustatzen, baina sortzeit hola, la txikitako, goxua, ez dakit. Gabon kantuak oroko. Ez igual, txiki gisa ginean abestu itxesan gaboretan. Eta igual hori, edo gondian ere etxean mentzatu urte batzuk, ez dugu gala abestu. Eta hori berriz, ni ama izan izanean berriz hasi gera gehiago abesten, ez? Bai. Igual ematen du, heldua gedanean, gehiago kostatzen zaigu abestia, ero ez dakitz. Bai. Aipatu duzuen bezala bilok irakaslia zeate. Eta orduan, nahiko genizueke galdeu pixkat, bilok badakitzuen herrian ordezkapena egitea gokitu zaizuela. Ea desberdintasunek antzeman dezuen zuen txikitako oroitzapenetatik eta erabiltzen zituen abestitatik edo ondaretik eta gaur egun erabiltzen eta. Edo gaindik, markatu baldaun, kanturen bat errepikatzeana edo mantentzeana edo...
nik uste badaudela kantuak errepikatzeenak eta berriak bai izango nuke. Niretzako berriak dianak atea dira. Oin, iruditzen zait, aldaudala jolasteko modu edo gauza, adibidez, guk esate genuen amaketan ibiliko geha eta amazka edo esateu ez, aldaketa ez dakit zein da egokia, baina nahi hola txokau bitete da amazka ibiliko geha eta guk amaketan esate genuen. Eta holako gauzak bai atentzioa eman izan diela. Oain, abestiak batzuk irautegu ez, betiko abestiak dira eta jarraitzet entzuten. Eta gero berri asko iruditzen zai daudela, ez dakit bai igual perritxe eta porrotxen eraginez edo kantu berri asko bai badaudela hor. Baina eskola zean, esango nuke guri abeste zizkiguenak eta ez dala asko hau, orokorrian ez da abesti eta ez. Nik dakat sensazioa gutxio abesten dela. Igual sensazio bada, baina nik dakaten oroitzapena txikitan edo da irakasliek asko abesten zigutela. Eta iruditzen zaitoin, errez joera handixa daola musika ipintzera. Eta gero abestuko dugu musikakin, baina ahosko kanta, osea, nahet esan, ez dakit, igual rutinak itzeko apalatxo, ez dute musika ipintzen, baina gero, venga, oin ikasiko dugu abesti bat, eta igual, inkluso pantaila ipintzen dela erreza gaur egun, iruditzen zait, lehen baino, iruditzen zait, lehengo irakasleak asko ziala, jazta, kantau, venga, sei kasi bio, behin betiko kantauko dugu, sei kasi bio, xagu txiki. Eta dakat sensazioa hori gutxio abesten dela irakasleen aldetik, joera daola geixo aparatura. Eta gero, nik eukinoan suerte handi bat zela gure musikako irakaslea LH guztian Andereño Regina izan zen, eta zan euskal kulturan musikaz gain, gustatzen euskal kultura, orduan saiatzen zen erakusten urtero, abesti batzuk pentsatzen zula, ez dakit, nik ze badakit, ez dakit, San Simon eta San Juda. Finalizatu zitzaioako buruan eta erakutsi zion ikastola guztiari. Orduan, bai, hori ere, eta guk abestu dugu juergan salbia, ez dakizen bat aldiz, baina eske egisa da, salbia Elgoibarren adibidez, Santa Eskian joaten zen baserriz baserri, eta baserri horretan urte hortan aurreko urteko Santa Esketikan baten bat hil bazan, ezian koplak kantatzen, salbia kantatzen zen, eta orduan guri ikastolan salbia erakutsi ziguten, berez dela Elisako abesti bat, eta ez zaukaten zetan erakutsi, baina bueno, pixka gure ondarian parte ere bada, azkenean erlijiosoa izan da Euskal Herria, ez dakit nola esan. Eta orduan, gero helduan naizela konturatzen naiz, hori, daudela hor abesti batzuk ikasi ditutenak, irakasle hori ukiden dulako, eta txapo, ze bestela, ez gen itxu jakingo. Bai, ze asko nik uste galtzen nahi diala eta galduta gendiuko jala. Ez baldin badia eusten. Eta gero, ari gera moldatzen, moldatu behar dia ere, ez dut esaten ezet, ze gizartea aldatu egin da, baina, klaro, moldatziak ekartzen badu, gure ondaria galtzea ere, Ni adibidez, esan badaike, moldaketan aldeko ez naiz, niretzako kantua tradizionaliki dana erakustegu hainbeste garai hortako historiatikan aldatzen badeu, galtze deu ordungo eta nik adibidez hor zalantza asko sortzeizkitegia da, gaur egun igual ez dakala zentzuik zenbait kantu, baina igual hobeto dela hola guztia, ze aldatzea da memoria kentzia o borratzia, gero jutezea kantu horta eta ez dakizu nondik datorren da zer realida izan momentu hortan, hori da... gai potolua da. Bai. Igual daude kantuak eta kantuak, ez? Igual kantu bat moldatzezu, baina igual beste kantu batzuk dira, ez dakit, hola diala eta erakusteguela, gara hortan. Adibide bat, gure aitak amari gona gorria ekarri. Eta pirtxe eta porrotxe daka lagunari sudur gorria edo pari. Eta kantu hori ondo da moldauta, baina bestiale hor mantenduko nuke ze. Hola zan, eta horrek erakustegu nola zan. Nola zan, eta nola da oindikan gauzatko, baina... hor zalantza sortzeit aldaketan gai horrek.
adibidez, beste moldaketa bat, izutena Iago Bastiataranek eta hemen kontzertuan bazutenian zan Antoni, ate ondoan nagoni, Antoni, hori aldatu zuten eta zan Andoni, ate ondoan, eta nire semiak ikasi du Andoni, ate ondoan nagoni, Antoni, eta, klaro, esate oso, erakutziko dio bestia, ez? Bai, egisa estribilloa bakarrik ikasi zuala eta horretxekin dago, ez? Baina, bueno. Eta hizkuntza aldetik nabaritu duzue aldaketa zuek txikia zinenetik gaur egun umiak erabiltzen duen hizkuntza? Bai. Bai, iritzu zait, oain okerroitz egiteala, orokorrian. Jakin gabe asko, ni ez naiz jakituna hizkuntzan, baina bai esaldiak mosteia erabatea ez da nagokia edo ez dakit zestuan adibidez esaldi baten txokatzeiten asko da komunea jutia. Ai, zer da hori? Komunea jutia. Komunea jutia badaukat, komunea... Eta gero beste bat sartu dan asko, ez zaitena bate hemengo iruditzen da. Alde, ez dakizein, hori guk ez genuen zaten. Itia ba aldakat, ez dakit zenbatean joko zuzentasuna aukiko gure kalea jutia ba aldakat, baina aldet kalea jun beste numaitetik dator, nik uste dela, azkenean atzerritar asko torri da baita ere, eta nahasketa horrek aberastu berrian gauza batzuk zikindu inditula iruditzen zait. Neri iruditzen zait, hizkuntzan transmisioan galdu indogula. Dik eukinoan lankideak jubilatzea zauana HH-en lan inuan urte baten, esatezuela gu gera lehenko amonak. Aurre hezkuntzako irakasliengatik. Esatezuan, klaro, lehen, unia beti zauan zukaldian, eta amona beti zauan zukaldian, prestatzen dakiz eta orduan, kontatzen zizkioni puña, kantauitzen zidakiz eta hori galdu inda. Esatezuan, orduan, oin HH-ko irakasleak izan behar gara lehenko amonak, eta guk konta behar dizkiegu ipuñak, eta guk abestixak, eta guk transmititzu behar diegu hori. Orduan, nik bai usteot, lehen hizkuntza asko transmitetze zala etxian, oin txiki-txikitatik eskolan daude, orduan hizkuntzan eta orduan hizkuntzan transmisioa galdu indugu. Osea, emakumeak irabazi du askatasuna eta hori dana, baina hizkuntzen transmisioan galdu indugu. Eta gero daukagu beste etxai handi bat da pantaiak. Osea, iruditzen zait, gaur egun oso errez. Poltsikoak nakagu mugikorra eta oso errez emate zaie uniei. Eta oin pete bezala nahuala lanian, zailtasun handixak dauzkaten ume asko daude pantaiengatik. Bai frustrazio aldetik eta bai hizkuntza aldetik. Azkenean, lehen igual, ez dakit, autobusian guaz edo kotxean guaz, eta zein godogu, kanta bingo dugu, eripuik bakotako dizut, edo ikusi jolastuko dugu edo. Eta gaur egun, piniko dizut peli bat, eta txintxo zuaz, eta ez dugu jolasu ikusi, ez dugu abestu, ez dugu hori dana galdu dugu. Orduan, bide luzetan eta etxeko dozen momentutan behar deta huitia eta pantalla, eta hori, zagaina pantailan asko dakau orderaz, Bai, eta gero, pantaile berez ez dutela hizkuntza transmite, osea, hizkuntza baten ikaskuntza norbanakotik norbanakora dala. Eske, naiz eta batzu pentsau, ipiniko diot marrazki izunak inglesez eta venga, ez. Bai, eta lehen gehiago konpartitzen zen, umiak egoteia kalian da, eta komunikatzeia, baina leheno asko jolaste ginen kalian, ezer gabe. Bai, hori da. Baloi batekin, bote-boteka, atrapaketetan edo eskutaketetan. Eta oain hori badao, baina akordatzen naiz ni oin dela pare bat urte hori, gehiago izango ikusi nitu nian udara baten gauian nire eman etxean jolasten, ez da diskutaketan hola, kriston poza mantzian. Ze asko ikusteiana da, hola, pantailakin hola eta hor galtzea, dana, hizkuntzatik hasi eta mobilidadia eta dana. Harremanak eta dana. Eta jolas horietan gu asko ibiltza gineana, ez genekalako pantaila, bestela seguru askore bai pantailatan ibiliko ginen, hor, hizkuntza, mugimendua eta soltura, gauza asko. Eta hori asko galdu da. Gukalian askoz gehiago jolastaren, askoz.
Eta zakizkizun herriko txoko izkutu guztiak, ze joate zinean, esen dunean, bai. Eta interesa handia zion, deskubrimenturako joera oain da, gehiago, bakoitza dazkau gure jolasak, gure umia dazke, hau bizikleta zea bestia, eta gutxillo bilatzegoen. Bai, eta bilaketa hortan, ezke hizkuntza asko erabiltzezan. Bai. Desberdin. Bai, aldaldia gauzak asko. Garbi aldaketa Bai. Oain gehiago galdetuko izut pixkat modu pertsonal batean. Zuek esan duzun bezala amak zate bilok, eta irakasle zate, eta zuen txikitako ondare hori erabiltzezue gaur egun, bai ama bezala edo irakasle bezala, edo moldaketa bat egun da. A ber, nik esango nuke, baietz erabiltze deula, o erabiltzetela, baina nahi o ez nahi nirike alda bengo nituen gauza asko. Azkenean nik gaur egungo gizartean bizi naiz baita eta pentsatzet horrek eraginda, oain dela urte batzuk edo oain ez nula berdin jokauko, o igual haitzezu kantu bat, o haitzezu ez dakize, edo ni neuk ere jarri diot kantu bat mobiletik edo. Osa, azkenean musika goketxean jartza dugu playri eman eta musika. Orduan, nahiz eta nik nire barruan dazkaten oroitzapenak transmituko izkioten, iruditzen zait nahi edo ez nahi, bai, sartuko izkiotela. Bai, azkenean, nik ere petzatzen dut aldatu indala gizartea eta azkenean zuk ere desberdin jokatzen zula ez dakit niri. Gurasoek sisupizkan kaseta sartuko zuten kotxian eta alde bat lehengo eta gero bestia entzungo gendu, eta jazta, oin bidaia luzaren jazta, bukatu da zuria eta oin guria, ez? Eta oin Spotify-kin, ze kantu nahi dozu, erraldoiak? Pues erraldoiak. Orduan, alde hortatik nik uste dut ama bezala ere nik bizi izan nuana edo miari ematen ari naizena desberdina dela. Egisa, osko ondarian saiatzen naizela, igual nire kantak edo nire txikitako kantak erabiltzen, batzuk berdina diala, berak eskolan ere ikasi ditxuna, baina igual, zuk esaduzuna Pedrizita Porrotxena lagunak lagunari, hori aurre eskolan ipini zioten, eta guk hori entzuten dugu, eta igual ez diot kanta hau zure aitak amari. Orduan, aldatzen da, eta moldatzen zera, eta ni saiatzen naiz lehenko kantak ere erakusten, baina, bukatzen dozu, lehentzero, eta gutxikitan ezketen Zai bat eguzten. Zer nahi hori, baina saltatzen mago, abestik ez. Nik ere lehenko alizentzuk ganean, esan zer da? Baina gero bukatzen dozu, abesten. Ez dakit. Eta gero beste gauza bat, saiatzen naizela oin konstientek egiten, hemen liburutegi izan egendun ikastearoa eta gero da, ipuinak kontatzen liburu gabe. Ze hasieran txikitatik beti liburuakin. Eta esaten neri haitxak adibidez, kontatzen zizkean ipuinak liburu gabe. Hasi naiz pixka, hasieran ez noan haitzen oin konstiente hau izate eta ez da nena, kontauko izkiot ipuinak. Guk hori adibidez gauetan ite dugu baita ere, igual erosotasunatik izangoa, baina oian jarri eta hor ipuinak kontatzizkio liburu fiziko gabe. Ezagunak dianak, baina bai. Daia pixkat elkarrizketa amaiera emateko. Bideo hau aurrezkuntzako 4. mailakoak ikusiko be. Orduan, ze gomendio emango zenioke etorkizuneko irakasleei? Balio dit, bai ama bezala eta bai irakasle bezala. Porque hor igual ikuspuntu diferentia da kasu. Ja, ez zaila gomendio ematea. Nik hizkuntzan transmisiorako eta euskal kulturan transmisiorako oso pieza importantiak izango diala eta euskal ondarea mamatzeko eurek, ikasteko, berdin zait liburuetatik edo ez dakit internetetik edo ikasi daixela eta transmititzu daixela alba da dispositibo hori gabe, ez pantalla, ez musika ekipo, azkenean uste dut elkarrekintzatik ikasten dela eta uniek eskertuko dutela eta Euskal Herriak ere bai. Bai, eta gaina badaude, pare bat liburu badaude nahiko errexak izan nahi dez, kantu pila badaude,
Baina, puintalerrian bat esan zegoen, enez akordatzen. Bueno, bat hor, din-din hori. Dindilinda, hemen, pello añorgana, eta gaina jartzeu hori, nola... kantu bakoitzakin nola ze dantza itez, ze jola ziten dan, edo... Bai, eta gero beste bate, bai, ez zait dortzen izena, baina badaudela Euskarria pixka juteko lehenoko kantuta, ze askotan igual ez ditugu gogoratzen, baina badazkigu. Ai ba, haure baita. Jo, hori ekartzea, bai. Eta hori da, gomendilua eta nire buruan zakore bai, pixkat behitzeko eta esateko, jo, kantu hauek hor daude, badazkigu, eta, bai, transmitiu diezaiogun gure txikilai, bai. Eta gainera, ordezko bezala zabizenian, hasierako urtietan, ez dakizula nuna gongo, olako baliabideak zuk eukitzi aiatzezera lekura aiatzezera, erabilial izateko. Bai, oso ondo tortzaia, eta, bai. Oso, no? Hagi izan da eta plazerro. Eskerrik asko. Zuri, eskerrik asko. Hauxe izan da, gure gaurko saioak eman duen guztia. Eskerrik asko eta ikusi arte.